Enpresa asko dira, gero eta gehiago dira, adimen artifiziala euren jardunean txertatu nahi dutenak, baina oro ez da urre, eta iratiren lana da enpresa hoiei adimen artifiziala zer den ongi esplikatzea, eta euren beharrak ondo detektatzea. Gurekin da Irati Rodríguez. Kaixo, Irati. Apa, Irati. Arratsaldeon, ongi etorri. Beno, Irati, zuk UPI enpresan egiten duzu lan. Azalduko diguzu zer da UPI, zein da zure zeregina? Bani UPIn estrategia eta koordinazio arduraduna naiz. Eta, bueno, gure errola da, oaintxe aipatzen nahi zinaten ikerketa eta praktika guzti horiek ez, nolabait, errealitatea jeistea, eta euskal ekosisteman dauzkeun enpresa industrialetan aplikatzea, edo, bueno, aplikazio horren prozesun laguntzea. Alde batetik anoi, eta beste alde batetik nolabait teknologia honen demokratizazioa, ez? Aipatu duzun enpresa handi horiek ez kontrola izateko, eta nolabait enpresa txiki edo ertainek ere digitalizazio eta berrikuntza prozesu hontan aurrera pauso txikik emateko ahalmena izatea. Eta ze enpresa motak jotzen du zuen atea? Eta zertarako? Bueno, gure ingurun dauden tamainagatikan gehien bat izate dira, txiki ertain horiek ez, asko dira enpresa industrialak, eta asko nik uste oain modan daola, entzute adimen artifiziala zer dan, baina, lehen komendatu duzuen bezala, onurak asko dira, eta onurak badakite zein dian, orduan edatoz, esanez, hau badakigu datorren olatu bat dela, gure baita olatua ilunei deun ola baite ez, eta lagundu pixkat, erronkoia detektatu, eta gure enpresako aplikazio eredu horiek bilatzeko. Bi batzueken ere gidoilariak baditugu. Eta egunen batean, adimen artifiziala zer den, nola azalduko zeniguk ez guri zer den adimen artifiziala? Jo, nik uste, behik lehen asko zobeto azaldu duela, ez? Baina guk esate deu nola baite dela makinak adimena edo izateko prozesun garatzen nahi dan arlo zientifiko bat. Oso garrantzitsua da esate honen atzatikan matematika da hola, hau ez dela zientzia fikzioa, hau ez dela magia, ez? Ze, askotan pelikulatan eta hoi ikusi deu, eta horrek nola baiteko bildur, kutsu bat edo zabaldu du, eta guk askotan enpresa izate deuna da teknologia hau izan behar duela kopiloto bat, ez? Gure lana erreztuko dun baliabide bat bakarrik izan behar duela. Ez dela inolare, gure lana lapurtzea datorren teknologia bat, baina nola baiteko ekintza repetitibo horiek edo tarea horiek alde batea utzi, eta gure sorkuntza edo prozesu kreatibo horietan nola baiteko balio erantxia eskaintza daukan teknologia bat. Eta ze zerbizu konkretu eskaintzen ditu UPI zuen enpresak, adibide batzuk emango izkiguzu? Hor normalen, enpresak asko eskertzeu ez, egita praktizidade horta jutea, edo gure egunerokoa jutea, eta pare bat aipatzearen bakarrik. Adibidez hemen Donostin, Donostibus, autobus zerbitzuk eskaintzaitun enpresak, gukin lana entzun, nolabait alde batetikan ikusmen artifizialeko gailu batzuk garatzeko, autobus barrun zenbat pertsona zeuden kontatu ahal izateko, beti ere pertsonan pribatutasun hori mantenduz, eta beste alde batetikan nolabait aurreikusi ahal izateko, ez, autobus linea bakoitzen ze afluentzia edo ongozan. Urrengo 3-5 egunetan, ez bakarrik datu historikotan oinarrituta, bezik eta meteorologian, ekintza konkretutan, zinemaldia edo asteburuntako derbia, oso momentuko puntual eta konkretuk dira, eta hori kontun hartuta, ikusteko zenbat autobus, zenbat linea jarri beharko dian, ez? Edo beste, industria arloa edo iaia gure egunerokoa ekarriz, oain garatzen ari gean produktako bat, izan daiteke nolabait energian aurre ikuspen dinamikoa, ez? Nola aurre ikusi ez daken gure etxetan, badauzkeun gaiun arabera, zenbat energia erabiliko deun, zein izangoan horren prezioa, eta nolabait murriztu ahal izateko gomendiok, denak garapen iraunkorreko bide hortan jarraitu ahal izateko, eta gure egoia karbono hori edo murriztu ahal izateko. Irati, eta ez zaizu iruditzen kontrol horrek ere beldurra sortu dezakela, alegia, ez da faktorerik sorpresarako, ez berrikuntzarako momentuan eragiteko? Hoi da azkenen pertsonan gure balorea, ez? Eta horregatikan beti esate deu, teknologia pertsonantzako inda daola, ez pertsonak teknologiantzako, eta hoi da guk hemen aportatu dezakeguna. Esatea, eske hau, bai da baliabide bat, bai da hor da on zehoze, baina ez da beharrezkoa gure bizitzan. Bada azkenen, matematikan kalkulagailu erabiltzea, bai badakigu geiketak biderketak iten,
kalkulagailuari esker, kaso azkarrago ingo ditu, baina ez da beharrezkoa. Orduan, gure sorkuntza hor dago, eta lehen komentatu duzuna, papatekotasun hoi, eta beti adimen natural hoi, humanistiko hoi balorean jartzea, eta hoi da nolabait enpresak gehien baloratzeuena, ez? Ez da dena makina baten esku guzti detela, porque horrek azkenen ez dauka zentzua gure ingurun, eta hemen Euskal Herrian asko gustatzen zaigu pertsonak, eta hoi da gure balorea benetan, ez? Baina nolabait laguntzea eta onura horiek aprobetxatu ahal izatea, pixkat bi mundun arteko oreka hori ikusi ahal izateko. Zure ustez, Irati, adimen artifizialak ze balio erantzi ematen dio gizarteari? Hor, nik uste behaiek lehen oso ondo komentatu duela, ikerketan eta dauden aurrera pauso minbizia aurre ikusteko, edo minbizia erresago detektatzeko aukerak daude. Azkenen, hau guztia ez da zerbait berria, oain, pixkat modan jarria ChatGPT honekin, baina balio erantzi nagusia izango litzake, oain arte ditugun tarea guzti horiek ez automatizatzeko ahalmena edo, eta guri ustea, nolabait sorkuntza prozesua. Bai, esan dezu, gidoilari greba bate hontzan. Nola aprobetxatu dezakete gidoilarik adimen artifizial hau ez, behaien lana azkarrago izateko, eta azkenen behaien nolabait editore bihurtu, eta horren revision oinarritzea. Azkenen bada zerbait gure egunerokon oso erabilia dana ez, denak mugikorren daukagu Alexa, Siri edo egunero erabiltza ditugun gauzak, eta azkenen da horren probetxu ateratzea. Zenek ez du Google Maps erabili, toki batetikan bestea juteko. Hortan ere eta adimen artifiziala dago, eta eskerrak, porque nire ez ikusten kotxe baten, plano batekin, auskalo nun bukatza dauketen. Orduan, hor dago pixkat gure onurak.